Pascal, gogoratzen duzu Biriatun nola izan zenuten suaren berri? Bai, Biriatun gogoratu baita ez, zenta ni heldu nintzen Donibalen horitzunetik egun hortan, eta ikusi nun kea, eta pentsatzen nun ere bestaldean zela, soldoko gainan zela pentsatzen nun, eta deitu nion lagun bateri, segia daukana, eta kontuz baduk, deitu belag asko eta kanpoan idogak, eta kontuz baduk su goian. Eta handik 15 minutura deitu nindun, suhiltzaileak hemen dituk, eta nundik heldu da su, eta ordurako etxeat etorrian nintzen, eta konturatu nintzen hemen zela, bidasoa baiaran zela, eta bera aldetik heldu zela. Suak jarraitu zituen bideak, zeintzuk izan ziren? Nondik erasotzen zuen suak? Sua endaglatzatik etorri zen, adibidez, han parean agiri den mendia da mugarriak diren mendia, kaskoan dira mugak, alde hartatik etorri zen, mazel harta endaglatza aldetik. Antzu zelai endaglatza, eta gero hemen pasatzen horrek iferenuko erreka dago hemen, eta han pasatzen. Bi orduz errezitun Biriatuko gehiena. Eta banakin ez zutela geldituko, non pentsatzen hemen erreko zenik, Momenturen batean, auzoko etxeetan izan zenuten beldurrik, sua zuengana gerturatu altzelako? Nik ez, baina auzo batzuk berriak direnak gure auzoan bai, sua goitekan bera heldu zen iluna bagean, eta suhiltzaileak gelditu ziren nire etxe ondoan hor, zainketan ez bada, haizeak edo zinpiktan bat ekartzen balu edo hola, baina ez. Ez zintuzten ebakuatu? Ez. Eta ze esaten zizueten suhiltzaileek? Etzen goitik bera heldu zen tokizikinean, baina etzen indagakin, abiadurakin etortzen, etzen haizen kontra heldu zen. Oan, zuen, irrisko hainbestekorik. Pascal, zu konbentzitutat zaude, honen atzean norbait dagoela? Noski baietz. Zergatik, hain seguru? Edo txorak ere zeman dagoa, diote hemen beran bezperatik bazela sua, bezperan ez egon aizerik, igual zakak pila bat erretzen eman, eta gero ez kontrolatu, segur nagoitek eman dara, bai, ez du suak bakarrik hartzen omen dian, Baina ez, nahi eta lekua erretzeko? Ez. Hori, bezperan ez egon aizerik. Gagoaz aterazen aizea, eta igual gaizkitzalia, Pascal, laborarien semea izan da, zu jakingo duzu laborariek zer galdu dute, sute honekin? Galdu, asko, zenta adibidez hemen toki pixkatzak ziren, baina animaliek eskuga eta gaztaina eta biltzen dute, bazka baino gehiago, olako janetan, eta ondoko urtetan ez dut uste eskuga ondirik bilduko dutenik. Bazatoz, etxe inguruko basoetara eta dena belztuta ikustean, zer? Negar egiteko gua. Beti zaututako arbolak eta bertako arbolak, ez dira, adibidez hemen baziren aitz amerikanoak eta horiek, baina bizi iraupen txikia duten arbola dira, baina hauk edo 300-400 urte bizitzan aldiren arbola dira goana. Berpiztuko dira hauek? Batzuk, egian hau igual bai, baina hauek argituko nitake. Eta dena berreskuratzeko zenbat denbora? Guk ez dugu izautuko, Ez? Ja. Ez, haulako arbolak, hau denak 1 urteko arbola dira, 80 urteko arbolak gutxienez goan.